Pasaden apirilaren 9an atzera zelako Txeman Pantaleon zinegotzia eta esan zuen Iruñean horretarako eskubidea duen inori ez zaiola ukatzen errolda. Eta orduan gu atera gara gogorazteko hau ez dela egia, izan ere Iruñako udaletxeak azken hilabeteetan sistematikoki ukatu ditu errolda sozialaren eskaera haunitz, eta helegiteak egin izan dira, eta Nafarroako auzitegi administratiboak urtarrilean adierazi zuen udaletxearen ukatze horiek legez kanpo zeudela eta ez zeudela behar bezala justifikatuak. Beraz, exigitzen duguna da, udalak bete dezala estatuaren araudia, auzitegiaren adierazpena eta Nafarroako udal eta kontsejuen federazioaren erabakia. Besterik gabe, egin behar duena da, hemen bizi diren pertsona guztion errolda baimentzea legeak esaten duen bezala. Eta hori da exigitzen duguna. Eta exigitzen dugu ere bai, prozesu hau, erroldatze prozesua izan behar dela irisgarria edozein pertsonarentzako, eta ez dela izan behar laberinto burokratiko bat, eta ez direla bestelako traba administratiboak egon behar.